lurrik onenean sortzen da gure hasia. Mundukide hasia, pobretuenen ondarea, gizateriaren zerbitzura dagoena, lurrik onenaren hasia da, gurea. Lankidetza kooperatiboa jorratzen duena. Ez dugu ezer oparitzen, baina ematen dugunak dena balio du. Lanaren, parte hartzearen, elkartasunaren eta komunitatearekiko konpromisoaren balioa da. Mugak eraisten dituen ideia, munduan berezitasuna markatzen duena. Horregatik, komunitateekin zuzenean lan egiten dugu. Herrialdeen garapen sozioekonomikoa sustatuz eta tokiko errealitateetan oinarritutako epe luzerako programen bitartez. Komunitate ona metxek ez dezaten amaierik izan. Behar den formakuntza, laguntza tekniko eta teknologikoa erabiliz. Eta hori guztia, esperientzia kooperatibotik abiatuz, epe luzerako garapen prozesuetan lanean ari diren kooperantei esker egiten dugu posible. Bestelako geroa ekarriko duen hego eta iparraren arteko lankidetzaren egarriz. Aurten, 5.000.000 esker eman nahi dizkizugu. 30 kooperatiba, 5.000 kooperatibista eta 5.500 nekazari baino gehiagoren ondoan lan eginez, familia ekonomiarako 5.000.000 euro baino gehiago sortzen laguntzeagatik. Hegoaldeko lurretan sortuak dira esker hauek guztiak. Orain, inoiz baino gehiago, 1.000 esker. Kerikasko Mundukid. Obrigado, eskerikasko, koshukuru Mundukid. Obrigado, eskerikasko Mundukid. Eskerikasko Mundukid. Eskerikasko, koshukuru Mundukid. Obrigado, eskerikasko, koshukuru Mundukid. Eskerikasko Mundukid. Eskerikasko, koshukuru, asante.